Kaixo, ongi etorri guztioi GPS proiektura. GPS Gasteizko Udaletxearen proiektu bada edo programa bada, non saiatuko garen pixka bat laguntzen zuen orientazio laboral eta akademikoan, bai? Kezkak argitzen, informazioa eskaintzen eta abar. Gaur zehazki nirekin, Libe dut izena, tailer honetan landuko duguna da goraka datozen sektoreak zeintzuk diren eta merkatu laboralean gaitasun baloratuenak zeintzuk diren. Bai, garrantzitsua da azken batean lan merkatuan gertatzen denaz informatua egotea eta eskakizunak lantzen hastea. Tailer honetarako material ezberdinak edukiko dituzue eta batetik garrantzitsua izango da zuek diapositibak edukitzea. Diapositibetan edukiko duzue informazio pila bat, edukiko dituzue ariketak, edukiko dituzue galderak, edukiko dituzue bideoak, estekak eta abar eta abar. Eta bestetik, badaukazue bideo hau, non ni saiatuko naizen pixka bat tailerraren nondik norakoak azaltzen, ez? Proposatuko dizkizuet ariketa batzuk, gogoeta batzuk, eta saiatuko naiz tailerra dinamizatzen. Beraz, ideia da bi materialak edukitzea, eta nik bideoan proposatzen dizuedanean ariketaren bat egitea, edo estekaren baten sartzea, edo bideo bat ikustea, bideo hau geratu dezakezue, ariketa hori lasai askoan egin, taldean komentatu eta bar, eta bueltatu bideora tailerrarekin jarraitzeko. Besterik gabe, espero lagungarria izatea, eta hasiko gara tailerrarekin. Tailerrarekin hasteko proposatzen dizuet pixkat bideo bat ikustea, gauzak ulertzen hasi ahal izateko eta zertaz arituko garen pixkat lantzeko. Bideo hau elkarrizketa bada, entrevista bada, Sergio Fernandezi egina, eta elkarrizketaren izenburua paradigma laboral berria litzateke. Orduan ez dakit horrek zerbait esaten dizuen edo ez, baina tira, bideo oso interesgarri bada, eta proposatzen dizuedana da, bideoa ikusten duzuen heinean, diapositibetan badituzuen minutu batzuk apuntatuta. Orduan, minutu horietan bideoa eten, bideoa gelditu, eta badituzue galdera batzuk, gogoeta batzuk egiteko, ariketa batzuk egiteko, eta abar. Beraz, esaten nuena, bideoa eten apuntatu dizkizuegun minutu horietan, eta saiatu erantzuten galdera horiei eta gogoeta horiek egiten. Behin ariketa guztiak egin dituzuela, behin bideoa ikusita duzuela eta komentatu duzuela, pasako ginateke hurrengo ariketara. Jarri zuet hemen esaldi bat, agian laburbiltzen duena pixka bat Sergio Fernandezek komentatutako gauza asko, ez? Esaldea izango litzateke, eman iezadazu arrain bat, eta gaur gauean nafalduko dut, baina irakatz iezadazu arrantzan, eta beti edukiko dut zer afaldu. Ez dakit ulertzen baden, metafora komentatu dezakezu zuen artean. Esaldi honetan gute horabek komentatzen dena da, pixka bat zer den etengabeko ikaskuntza, ez? Orain gauden momentu honetan, merkatu hain aldakor honetan, etengabe egon behar gara bai ikasten, bai formatzen, eta abar, ez? Beraz, utzi dizuet hemen ere bai, 2018ko artikulu bat, El País egunkarikoa, eta hitz egiten du pixka bat, zer den etengabeko ikaskuntza, ez? Aprendizaje kontinuo litzateke gazteleraz. Orduan, irakurri, motz-motza da, eta ziur nago baten batek ez dituela ezagutzen bertan eskaintzen diren erramintak, beraz. Ez badituzue ezagutzen, MOOC eta erraminta hauek, baduzue non ikasi eta formatu. Hasiko gara, gogoratu gaur hitz egin behar genuela, bai goranzko sektoreetaz, eta bai kompetentzia edo gaitasun eskatuenetaz. Bai,
Orduan, zer dira goranzko sektoreak? Animatzen zaituztet egitera brainstorming txiki bat eta ea korritzen zaizkizuen zeintzuk diren goranzko sektoreak. Goranzko sektoreak dira orain merkatu laboralean en auge dauden sektore hauek, bai, gorantz etortzen ari diren, modan ari direnak, hasten ari direnak eta geroz eta gehiago hasten ari diren horiek, bai. Brainstorming hori egin dezakezue, edo bestela informazioa bilatu dezakezue Googleen, bai. Googleen ziurrenik badakizuenez informazio pila bat dago eta informazio batzuk egiazkoak dira, ez? Eta beste batzuk, ez dira oso fidagarriak, beraz. Utzi dizkizueten hemen ere bai, informe batzuk, informazio fidagarria emango dizkizuenak, batetik lanbidekoa, bestetik adekokoa, eta amaitzeko infojobsekoa. Bai? Informe hauek etengabean eguneratzen dira, bai, normalean urtean behin eguneratu eta informe berriak irtetzen dira, eta hemen badituzue tendentzia berriak, sektore berriak, lanbide berriak, eta tendentzia sektore eta lanbide horietan zein kompetentzia eskatzen diren. Bota begirada bat, eta begiratu agertzen den informazio interesgarria. Jakingo zenuketen, edo suposatzen dut, badakizuela, industria iraultza dezente izan ditugula orain arte, ez? Animatzen zaituztet hurrengo diapositibara pasa aurretik, lantzen ea badakizuen zenbat industria iraultza bizi izan ditugun orain artean. Eta industria iraultza horietan, zer gertatu zen, ez? Hau da, zergatik deitzen zaion iraultza momentu horri. Behin hau komentatu duzuela eta galdera hauek erantzun dituzuela, gomendatzen dizuet, industria iraultza orain biziari garen industria iraultza honi buruzko bideo informatibo hau ikustea. Bai, bideo motza da eta ikusten duzuenez marrazkiak daude, beraz entretenigarria da. Ikusi, komentatu eta aurrera jarraituko genuke. Laugarren industria iraultzan, deitzen zaio ere bai industria 4.0 edo el internet de las cosas, gazteleraz baita ere, ziur nago ezagutzen dituzuela orain sortzen ari diren pila bat gauza berri eta pila bat lanbide berri, ez? Beraz, komentatuko dugu, industria iraultza honetan gehien eskatzen diren lanbideak, ez? Edo gehien ofertatzen diren lanbide motak. Gehien eskatzen direna batez ere, teknologia, merkataritza, ingeniaritza eta marketingarekin zerikusia dituten lanbideak dira. Bai, beraz, egintazue hausnarketa txiki bat, ea zuek teknologia, ingeniaritza, marketinga edo merkataritzarekin zerikusia baduzuen edo ez. Badituzuen hemen pare bat grafiko non azaltzen den batetik lehenengoko honetan zein lanbide mota sortuko diren 2013 eta 2023 urteen artean, bai, zein lanbide mota sortuko diren gehiago, zein lanbide mota geratuko diren pixka bat stand-by horretan, eta zein lanbide mota ere joango diren pixka bat desagertzen. Bai, ikusi dezakezu adibidez kontsumoa eta zientziak eta immobiliarioak aurrera egingo dutela, baina adibidez sektore primarioa, lehenengoko sektorea pixka bat atzera joango dela. Begiratu pixka bat grafika osoa eta komenta ezazue zer iruditzen zaizuen. Lanbide hauetan lan egiteko, lanbide berri hauetan lan egiteko, eduki beharko ditugu gaitasun teoriko eta espezifiko batzuk, ez? Adibidez, esan nahi duena da, ikasketa batzuk beharrezkoak izango direla biziari garen merkaturatze aldakor honetan lan egiteko. Hemen duzu Espainian, azkeneko urteetan,
lan eskaintzetan eskatzen zen ikasketa maila, bai? Ikusi dezakezuenez, unibertsitate gradua oraindik ere da gehien eskatzen dena, baina egia da lanbide heziketako goi maila eta erdi maila ere badaudela kantxa pixkat hartzen, ez? Beraz, badukazue hor linka ere, begiratu ditzakezue beste estadistika interesgarri batzuk, baina baduzue jakiteko zuen ikasketak sintonian doazen ez, edo kontsonantzian doazen Espainia mailan eskatzen diren ikasketa mailarekin. Gaitasuneri buruz hitz egiten, ez dakit landu dituzuen klasean zer diren gaitasunak edo zertzuk diren kompetentziak, garrantzitsuak dira biak. Bai, egia da gaitasun teorikoak eduki behar dituzuela, baina badaudela beste gaitasun mota batzuk. Gaitasun zeharkakoak edo transversalak. Gusten dizuet hemen bideotxo bat, 5 minutukoa da, eta, humore pixka batekin ikusten dute egiten duela. Beraz, gusten dizuet bideoa ikusi dezazuen eta ulertu dezazuen zergatik diren garrantzitsuak bai gaitasun teorikoak edo bai kompetentzia teoriko edo espezifikoak, baina baita zeharkakoak ere. Zeharkako gaitasunak lirateke, zeharkako erabatean ikasten ditugun horiek, ez? Ez dira, liburu batean ikasten diren gaitasun batzuk, edo ikastolan ikasten den zerbait olan teorikoki normalean, ez? Gaitasun teorikoak izan daitezke adibidez, ile-apaindegi batean lan egiteko, jakin beharra dut nola mosten den ilea, ez? Edo jakin beharra dut nola erabiltzen diren edo zenbat denbora utzi behar den tintea. Ez dakit, informatikaria banaiz, jakin beharko dut programatzen edo jakin beharko dut zenbait programa erabiltzen. Horiek dira gaitasun teorikoak. Baina zeharkako gaitasunak ere, komentatzen dizuen bezala, oso garrantzitsuak dira. Argi geratu zaizue bideoarekin zeintzuk diren zeharkako gaitasunak, egin aldozue brainstorming bat, eta atera zein zeharkako gaitasun dituzuen edo zeintzuk existitzen diren? Ziur pila bat asmatu dituzuela, brainstorming hori egin baduzue, eta ez badituzue asmatu, komentatuko izkizuek zein izan edo zeintzuk izan daitezkeen, bai? Zeharkako gaitasunak esan bezala dira zeharka ikasten ditugun horiek, ez esperientzia bidez ikasten ditugun horiek. Zeharkako gaitasun batek ere normalean handia du gure izateko erarekin. Adibidez, empatizatzeko gaitasuna, komunikatzeko gaitasuna, negoziatzeko gaitasuna, eta abar. Hemen baduzue eskala bat, zein zeharkako gaitasun eskatzen ziren 0-tik 6 gehien, bai, aurreko urteetan lan eskaintzetan, adibidez, emaitzetarako orientazioa da eskatzen den zeharkako gaitasun nagusienetako bat, ez? Baina adibidez, sormena, berritzaile izatea, komunikatzeko gaitasunak, lanean, taldean lan egin ahal izatea, eta ere oso garrantzitsuak izan ohi dira. Baduzu ere bai, beste grafiko bat, non azaltzen den 2015ean zeintzuk diren gehien eskatzen ziren 10 zeharkako gaitasunak, eta ostera 2020an 10 horiek edo top 10 horiek zelan aldatu diren. Bai, adibidez, arazo zaien ebazpena, egia da, oraindik ere jarraitzen duela top 3an, ez, podiumean. Baina, kreatibitatea edo pentsamendu kritikoa lehen agian ez ziren hainbeste baloratzen, eta orain geroz eta gehiago. Fijatu zaitezten mesedez, zeintzuk diren 2015ean agertzen diren 10 hitz edo kompetentzia hauek, eta zeintzuk diren 2020an ostera. Ikusten dituzue ezberdintasunak, ikusten duzue zerbait berria, bai, ez. Adibidez, 2020an garrantzitsua da inteligentzia emozionala
eskatzen dela, ez? 6. postuan, non 2015ean ez da 10. sartzen, ez? Edo flexibilitate kognitiboa baita ere. Oso garrantzitsua da zuek dituzuen gaitasunak pixka bat kontrolatzea. Beraz, hemen ekartzen dizueana da test txiki bat oso errez bete dezakezuela eta ulertu dezakezue zeintzuk diren zure gaitasun handienak, zuen interes handienak, bai? Badaukazu hemen azalpena, baina test hau egiteko egin beharko duzuena da zutabeka, bai? Egin markatxo bat zuekin zerikusia duten jakintza edo gaitasunak deskribatzen dituzten gelaska edo kasilletan, bai? Ondoren, gehitu beharko dituzue zutabeka berriro ere, markatutako gelaska guztiak, bai, adibidez, lehenengo zutabean, 5, 2. zutabean, 6, 3. zutabean, 10, bai, orduan, gehituko dituzue gelaskak, eta markatuko duzue, zutabe puntuazio altuena lortu duen zutabe hori. Behin hau egiten duzuela, zuen emaitzak trasladatuko dituzue borobiltxo hauetara, bai, adibidez. Azkeneko zutabea dela urdin iluna da investigadorea, ezta? Bai. Orduan, markatuko duzue hor, daukazuen emaitza, bale? Eta orduan, emaitza altuena duzuen puntuazio horietan edo lanbide mota horietan irakurri jartzen dizuena, ez? Adibidez, gorrian eduki badut puntuazio altuena errealista diren lanbidetara bideratu beharko naiz gehien bat, urdin argia baduzue, adibidez, lanbide sozialetara, ez? Irakasle, erizain, psikologo edo psikologa, logopeda, eta bar, eta bar. Lanbidean ditugun interesak gure nortasuna adierazten dira, bai, orduan, arle sozialan ahaltu bat zaizkizuen lanbideak izango da gure nortasunarekin zerikusia handia duelako arlo sozial horrek. Hemen irakurri dezakezue zein arlorekin lotzen den batez ere, edo lotzen diren batez ere zuen interesak edo zuen gaitasunak. Bai? Garrantzizkoa da zentratzea bakarrik batean, bai? Puntuazio altua eman badugu sozialean, baina baita ikerlarian ere, edo baita errealistan ere adibidez, bilatu beharko dugu lanbide bat, haiekin pixkat lotzen dena. Bale? Garrantzitsua da zuen interesekin zerikusia duen lanbide bat aukeratzea. Azken finean, lanbide horretan pasatuko duzue zuen bizitzaren parte handi bat. Amaitzeko, ekartzen dizuet azkeneko ariketatxo bat, eremu optimo profesionala deitzen dena. Bai? Eremu optimo profesionala litzateke puntu bat, ez? Puntu urdin hori, non bateratzen diren zuen interesak, zuen nortasuna, eta zuen gaitasun edo trebetasunak. Hau da, psikologo askoren aburuz, ez, eta ikerketa askoren aburuz, gure satisfakzio pertsonal eta profesionala lotuta dago gure eremu optimo profesionalarekin. Orduan, lortzen badugu lanbide bat gure interesak, nortasuna eta gaitasun edo trebetasunak bateratzen dituenak, askoz pozikago bizi izango gara lanbide horretan, edo askoz gustorago egingo ditugu lan horiek, ez? Eta lana zaila denean, adibidez, errazago egingo dugu gustora daudelako. Beraz, egin dezakezuena da, hemen daukazue adibide bat, joan zaitezte betetzen hiru borobiltxoak, bai? Interesak, zer gustatzen zaizuen, egin zerrenda bat, bai? Gustatzen zait natura, gustatzen zait zientzia, gustatzen zaizkit ordenagailuak, gustatzen zait, jendearekin egotea, bale? Zuen interesak. Gustatzen zait musika, nahi duzuena. Zuen nortasuna ere pixka bat saiatu deskribatzen, bai? Nola gustatzen zaizuen lan egitea. Gustatzen zaizue bakarrik, gustatzen zaizue taldean, goizez, arratsaldez, jendea ezberdinarekin, pertsona berdinarekin beti.
eta baita zuen gaitasun eta trebetasunak, bai, zer egiten dugun ondo. Ze niri gustatu alzait asko adibidez zientzia mundua, baina agian ez naiz oso jaioa, ez? Orduan, saiatu zintzoak izaten zuen buruarekin eta hiru eremu hauek ondo definitzen. Esaten dizuen bezala, hemen baduzue adibide bat, non azaltzen zaizuen pixka bat, ze gauza sartu alditu zuen eremu bakoitzean, bai? Baina zuei okorritzen zaizuena ere, ziberrenik ondo egongo da. Orduan, behin hiru borobilak betetzen dituzuela, ideala izango zen pentsatzea zein lanbide mota, ez, edo zein sektore mota enkajatzen duten zuen interesekin, zuen nortasunekin, eta baita zuen gaitasun eta abilezia edo trebetasunekin. Honekin amaituko genuke gaurko tailerrarekin, baina hemen uzten dizuet esteka bat, Gasteizko udaletxeko webgunekoa, GPS proiektukoa zehazki, eta interesa baduzue halako gai gehiago lantzen edo lan merkatuarekin zerikusia duten gai ezberdinak lantzen, entrevistak, kurrikulumak, eta bar, badaukazu informazio piloa, bai? Dituzue esteka interesgarriak, dituzue webgune interesgarriak, dituzue bideoak, dituzue erramintak, ariketak, plantillak eta bar, bale? Orduan, sartu zaitezte bertan eta jarraitu ikasten edo formatzen, bai? Besterik gabe eta laburpen bezala, esango nizueke bat, mesedez, adi egoteko merkatuan gertatzen diren gauzetaz, bai? Laugarren industria iraultza batean gaude, batek daki noiz heltzen garen bosgarrenera, eta bi, atento egoteaz gain, atento egon ere bai, zuen gaitasun eta zuen trebezietara, bale? Merkatuan eskatzen ari bada lidergotza asko, eta ni agian ez naiz lider ona edo ez naiz lider trebea, hori landu egin dezaket beti ere, bale? Liburuak daude, ariketak daude, landu ditzakezue zuen trebetasun eta abilezia guztiak merkaturatze momentu horretarako prest egon zaitezten. Beraz, besterik gabe, eskerrik asko tailerrean parte hartzeagatik eta espero lagungarria eta entretenigarria egin edo izan izana.